Bueno, nik uste obioa dela idatzi egin dela, ez? Hau da, etari buruz idatzi ez dela, edo atazkari buruz, edo dieza jogun nahi degun bezala, horri buruz idatzi ez dela, euskeraz idatzi ez dela esaten duenak, en fin, ez dakit, bi posibilitate daude, edo ez du irakurri, edo ez dauka modurik irakurtzeko, edo fede txarra dauka, zeren bestalde lan horietako batzuk ez guztiak, baina itzulita daude gaztelaniara eta beraz halako gauzak esaten dituztenek eskuragarri dituztez. Ordu nik uste dute idatzi dela, beste kontu bada nola idatzi den, ez? Ondo idatzi den, kalidadezko lanak irten diren hortik, horren kalidadezkoak ez diren irten, arazoaren ze alderdi ukitu diren gehiago, zeintzuk ukitu diren gutxia, horretaz nik uste dut eztabaidatu daitekeela eta eztabaidatzea ona dela, baina esatea ezetz eta gaina ez dela nahikoa izan eta en fin, ez, en fin, aranburuk eta egiten duen bezala iruditzen zait, ba, nahi, gazei mingarri egiten zaizkit, zeren besteak beste nire, hau da, euskal literatura erekiko lotura, ez irakurle bezala neurri handi batean horregatik izan zen. Ez zuzen ere, ba, arduratzen ninduen gai baten inguruan idazten hasi zelako geroz eta gehiago momentu batetik aurrera eta moduan hitz batean, eta nik uste dut, ba, bueno, hori aitortu egin bertzaiola euskal literaturari, ez, orduan, ba, bueno,